Pasaden urriaren 30ean, Bitokiles provokatzaile fascista Nafarroko Opusiko Unibertsitatera deitua zuen ekimenaren aurrean, Iruñerriko 100 gazte egin zuten mobilizazioari esker, ekimena bertamera geratzea lortu genuen. Gaurkoan, Euskal Herriaren alde eta fasismoaren aurka borrokatu zuten gazteen kontrako operazio guztiz bidegabe bat abiarazi dute, 20tik gora gazte atxilotuz. Emandako erantzun hura guztiz kriminalizatu nahian. Atxilotuei babesa helarazi eta berehalako askatasuna exijitzen dugu. Bizi ditugun garaiotan ezinbestekoa da fasismoaren kontra borrokatzea zapalkuntzarik gabeko Euskal Herria lortu arte. Argi diogu, fasismoaren aurrean borrokan jarraituko dugula. Bitokiles eta gainontzeko fasistek ez dute lekurik Euskal Herrian. Ernaitik eta Euskal Gazteriak borrokan jarraituko du fasismoaren aurka.